Zuberoko inauterietara, hau da, maskaradetara joateko gida, Aritzi Bañezek dantzan puntu userako idatzitako artikulutik. Zuberotarrek mundua bitan banatzen dute. Zuberotarrak eta manexak. Eta guri manexi izatea tokatu zaigu. Onartu zure nortasuna, ez duzu inoiz braletik jaustea siberutar batek bezala dantzatuko eta ez duzu inoiz kaban handiaren predikua ulertuko. Manexak gara siberutaren lurraldea. Herri txiki bada Zuberoa. 15.000 biztanle ditu. Azpeitik, Hernanik edo Bermeok bezalaxe. Maule Leistarre da hiriburua, 3.000 biztanlerekin. Eta herriek 200, 300 eta asko jota 800 biztanle dituzte. 300 biztanle dituen herri batean maskaradak antolatzea, ia herriko gazte guztiak inplikatzea dakar. Eta 3 hilabetez astebururo arituko dira herriz herri ikusgarri hori ematen. Zuberotaren arteko harremanak lotu eta indartzeko bide dira maskaradak. Eta giro horretan agertzen gara gu manexok. Autobusetik jetxi eta kamera eskuan. Denbora erlatiboa dela aspaldi azaldu ziguten, baina ez dakigu teoria hori formulatzerakoan maskaradak oinarri hartu zituzten. Michel Etxekoparren esanetan, Zuberoan 2 ekitaldi bakarrik hasten dira ordurako, pastoralak eta ehosketak. Eta maskaradak ez dira ez bata, ez bestea. Gutxi gora bera 9:30 10 aldera hasten dira barrikadak, eta goiz osoan zehar 4, 5, 6 barrikada izaten dira herriko hainbatxoko bisitatuz. Arratsaldeko jokoa 3:30 aldera hasten da, eta 2 ordu erdiko iraupena izan dezake. Gertaliteke 7 aldera arte luzatzea. Gehiago jakin nahi baduzu, xehetasun eta aholku gehiago dituzu gure webgunean.